court. Christian Duo demandé. Egunon Jaunandeleak. Bonjour messieurs, mesdames. Est-ce que vous m'entendez bien déjà? Bon. Milesker deneri etorri gunat. Demola chabonekin bainan hemen berotuko ziste. Je tiens à vous remercier pour votre présence et pour vous être déplacés malgré ce temps. Aujourd'hui, vous allez assister à la deuxième demi-finale du tournoi Escolari Pro Pilota 2022. Je tiens tout d'abord à remercier énormément tous les partenaires que vous voyez là, sans qui on ne pourrait faire ce tournoi. Et merci aussi à Canal Adoudé, TVPI et à toute la technique, les speakers, qui font un travail formidable pour la pelote tout le long de l'année et pour Escolari cette année. Milesker Deneli. Donc, merci d'applaudir Shimon Lambert. Qui va jouer contre Eneko Mais sur la droite. Le juge Christophe Sorondo. Et le Douro va être lancé par, je dirais presque un ancêtre, parce que depuis le début, c'est un partenaire, il me fait des grands yeux. Un ancêtre dans le bon sens. Merci Christian, c'est l'entreprise qui vend des magnifiques voitures Cupra, Volkswagen, Seat. Donc, je tiens à remercier. Vas-y, tu peux lancer Douro et vous pouvez l'applaudir. But à Eneko Mais. Et surtout, vous pouvez les encourager. Milesker Deneli.
Egunon deneri, bonjour à toutes et à tous. Tangi etorri trinket eder hontan abiatzen zauku, final erdi hau. Sakean, eneko maiz lasarte. Bat eta esperantza, erezko. Ados jaun andereak ados, batetan berdin, enpartu. Bi eta bat, 2-1. Hiru eta bat, 3-1. Sakeak bi, agaferak hiru. 2 pour le but, 3 pour le refil. Ados jaun andereak ados, hirutan bardin, 3 partout.
Berota Ilou, 4-3. Ados jaun Andreak ados. Lauetan berdin, 4 partout. Bosch est à la haut, 5-4. Ados jaun Andreak ados. Bostetan berdin, 5 partout. Shea est à Bosch, 6-5. Saspi est à Bosch, 7-5. Sortie est à Bosch, 8-5.
Chakeak 6, Arafelak sorti 6-8. Saspi est à sortie 7-8. Bederatzi est à Saspi 9-7. Chakeak Amar, Arafelak Saspi. 10 pour le but, 7 pour le refil. Sortie est à Amar. 8-10.
Bederatzi eta hamar, 9 à 10. Ados jaun andereak ados. Hamaretan berdin, 10 partout. Shakeak hameka, Arafelak hamar, 11 à 10. Amabi eta hamar, 12 à 10. Boteak hameka, Arafelak amabi, 11 à 12. Ados jaun andereak ados. Amabietan berdin, 12 partout. Eta txarotzen aduzu merexi baitu zinez tantoa. Amairu eta amabi, 13 à 12.
Amalau eta amairu, 14-13. Boteak amabost, agaferak amairu, 15-13. Amasei eta amairu, 16-13. Boteak amalau, agaferak amasei, 14-16 eta pausu. Tiempo. Pausu denbora hontan. Hasiko gira, musikak lagun. Lehiaketa hau laguntzain dituzten partaide guztien izendatzen hasiko gira. Pendant cette pause, on va en profiter pour égrener le grand chapelet de sponsors qui aide ce trophée, ce tournoi Esculari Pro qui se déroule en 3 week-ends. L'entreprise K à Bayonne, Batisol Balage, qui fait des sols industriels et des bétons scellés inox Pyrénées, le groupe Tofolo, le restaurant et bar que vous connaissez tous, le Bouchon Basque de Lionel Mazars à Bayonne, l'entreprise de comptabilité gestion CTIO, gestion de la paix, Chipichter et Tchécois, l'entreprise de BTP Duald, Lawakbat à Villefranche, l'entreprise Margola, Service, TP Service, matériel et travaux publics, façon de faire, parc des activités de la Ranceta, Diokolaliak, Prest, Ditougou. Nos 2 joueurs sont prêts. Eskusafta Kotoy, Amalao et à Amachei, 14-16. Saspi est à Amalao, 17-14. À ma sortie est à Amalao, 18-14.
Emeretzi eta Amalao, 19 à 14. Shakea Kamabost, Arafela Kemeretsi, 15 à 19. Hogei eta Amabost, 20 à 15. Hamasei eta Hogei, 16 à 20. Hogeita bat eta Hamasei, 21 à 16. Hamazazpi eta hogeita bat, 17 à 21.
Ama sortzi eta hogeita bat. 18-21. Hogeita bi eta amazortzi, 22-18. Emeretzi eta hogeita bi, 19-22 eta pausu. Partida untako irabazlea igande, datorren larun batean arituko da, goizeko ameketan, Makina Otsumendiren kontre finala handian. Le vainqueur de cette demi-finale va jouer samedi prochain à 11h contre Makino Otsumendi. Finale de ce beau tournoi Eskulali Pro qui n'aurait pas lieu sans ses partenaires. Et on va continuer à les énumérer. Célier des Docs, Avista Biarritz, le Pressing Laverie Label Bleu, Cambo et à Staritz, Char Construction, Minier Immobilier, Intersport à Bayonne et Midar, France Bleu, également France Bleu Pays Basque, Garage Planuia à Arkang, la Cordonnerie Eugénie à Biarritz, EuroBTP, TDS Transport, BLSTP, les poteries Goico Echea, également à Ossès, la zone artisanale, terrassement Etchepar, travaux publics à Ustaritz, la pizzeria chez Didier à Ustaritz, Pilotali Sport à Ustaritz également, et à Jokolariak Presse ditugu. Pilotage kouetan Shimon Lambert, Emeretzi et à Oeitabi, 19-22. Shakiak Ogei, Rafaela Ogei Tabi, 20-22.
Hogeita bat eta hogeita bi. 21 à 22. Hogeita hiru eta hogeita bi. 23 à 22. Ados jaun Andereak ados. Hogeita hirutan berdin. 23 partout. Hogeita lau eta hogeita hiru. 24 à 23. Hogeita bost eta hogeita hiru. 25 à 23. Hogeita sei eta hogeita hiru. 26 à 23. Hogeita lau eta hogeita sei.
24 à 26. Hogeita bost eta hogeita sei, 25 à 26. Ados jaun andereak ados, hogeita seietan berdin, 26 partout. Hogeita zazpi eta hogeita sei, 27 à 26. Ados begiz ere jaun andereak ados, hogeita zazpietan berdin, 27 partout. Partida oso edera ikusten ari gira. On voit une très belle partie. Si c'est les prémices de la partie d'après, ça va être pas mal. Segituko dugu txapelketa honen partaideak izendatzen. On va continuer à citer les nombreux sponsors de ce tournoi.
entreprise Vitonato, aide de cabinet expert comptable a Bayonne eta fite prest ditugu jokolariak. Eneko maiz sakean, bi pilotariak ados 27 27 partu. Oita sorsi, oita zazpi, 28, 27. Oita bederatzi, oita zazpi, 29 à 27. Chakeak oita zorzi, Arrafelak oita bederatzi, 28 à 29. Oita hamar, oita behatzi, 30 à 29. Oita hamika, oita behatzi, 31 à 29. Oita hamabi, oita behatzi, 32 à 29.
33 à 29. Voltea Koitama, Rafaela Koitama Ilou. 30 pour le but, 33 pour le refus. Oita Meka et Oita Mailou. 31 à 33.
Bai, Ogi. Viva teknika. Oita ama sorci eta oita ama bi, 38 à 32. Oita ama iru, oita ama sorci, 33 à 38. Eta pauso, azkena intxo gere. Ondotik, iganden urteko finala handiaren errebantxa ikusiko duzu desafio bat. Vous l'avez bien compris, après cette demi-finale, vous allez voir la revanche de la finale de l'an passé, qui avait été une partie exceptionnelle entre Luis Sanchez et Vatica Ducasu. Eta Simon Lambert prest dugu. Eta uste dut bideokolariek eskuzak merezi dituztela. On peut les applaudir parce qu'ils nous offrent vraiment du beau spectacle. Oita ama iru, oita ama sorci, 33 à 32. Azken txakea eneko maizen zatazkenan. Dernier but pour eneko maiz. Oita emeretzi, oita ama iru. 39 à 33. Partida! Eneko maiz lasarte, xalkatzen da. Datorren larun bateko finalaren zat, gure esmenak eneko maiz. Eta gure esmenak ere Simon Lambert. Je crois qu'on peut les applaudir encore, ils le méritent. Hein? Mille esker zuer. Ondoko partideko bi jokolariak sartuko dira beroketaren zat, Luis Sanchez eta Vatica Ducasu. Eta horretaraziko dugu ikusten baitut antxe Andoni trinketean dela. Je vois Andoni dans le trinke là-bas. Coucou Andoni. Larun batean amajonetan Andoni Ipar lehiatuko da. Nionito bere kontra, samedi prochain à 10h. Andoni Ipar, qui est dans les tribunes aujourd'hui, on peut l'applaudir aujourd'hui, il adore ça, va jouer contre Yon Iturbe. Pendant les interviews, je vais couper le micro.
energia, ingurumena, elikadura eta gizarte erronkeri begira, laborantza egikoiak erantzunak baditu. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak, laborariak haien etxaldeetan trantsizio horiak lantzen laguntzen ditu. Zuk ere, egiguzu emaitza bat, ubbikoitza_ehLG_bai.org gunean. Ama lurra, gure lurra. Hasi da Euskaraldia. Hau bizi naiz, ulertzen duten guziekin beti euskaraz egingo dut. Belarri prest naiz, ulertzen dutenekin erabaki dezaket noiz euskaraz ari zan, baina dakitenei nirekin euskaraz aritza galdetuko diet. Euskaraldia ez da euskararen aldeko atxikimendu kanpaina. Euskaldun gisa, egunerokoan euskara gehiago erabiltzeko ariketa kolektiboa da. Euskaraldia, azaroaren 18tik abenduaren bira, hitzez ekiteko garaia. Euskaraldia. Izemendin sartu niz dila 12 urte, tipitik beti zautu ditut istuitze eta etxozelaiko arpeak. Beti gustatu zaut arpe horietan sartzia, turistek bezala, bisitatzeko. Eta 7 urte niturarik izan da hor hirugarren arpearen deskubritzia, erberua. Hene irakasle hori bat sartu zen eta deskubritu zen hori 82an, 1982an, eta urbiletik segitu dut histori hori eta emeki beti horria txikia izaniz eta siniz espelio egiten dira 25 urte pasa. L'Eisemendi est une association qui a été créée en 1986 sur Baïgori. On a pour objectif de pratiquer la spéléologie, la descente des canyons, et autour de cette pratique, on observe les parois, les ruisseaux, on fait des découvertes sur certains massifs, par exemple à Okoulou, on arrive à une 50aine de membres et on pratique pratiquement une sortie par semaine. Sambadida, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, ok, bikain. Goazen! Baditut 3 seme, eta Janik ina dute speleologi eta canyoning,
Eta egun zen parada egiteko speleologia, sokak baliatuz, siluetan sartzeko, orain arte inazuten bakarrik frantsesez zerten dena des grottes horizontales. Une fois par an, notre fédération propose à certains clubs d'organiser des journées nationales de découverte de la spéléologie du canyon. Cette année, on a organisé à Saint-Jean-Pied-de-Port avec l'appui du club Laïc Mendy et du comité départemental. Et donc, on a offert la possibilité au public de découvrir l'activité au moyen d'une petite sortie de 2 heures, 3 heures sous terre ou dans le canyon d'Arpea à Excellenzubi. Behimeneto goxo bat pasatuko dugu lagunekin eta seme eta aita semeen artean. Eta berba geroari buruz ere segida hartuko dute ipiskat zaharrago izan nirearik. Sari banaketa prestatzeko artean dantzariak egiten dira eta sari banaketaren ondotik omenaldi bat egirik izanen desagertu den pilotari horiek eta pilota munduan oso edo zazpiurte ez nuela hori egin, beraz challenge tipi bat zen ala ere. Biziki untsa zen eta sorpresa hainiz bat ditugu. Badira gela biziki handiak, kirol puska bat egiten duela ere, batzutan olagira barnean, ez dit mantxo dela beldurra, pixka bat ala ere, batzutan zilo biziki tipiak dira, eta gure kaskoarekin aski zaila da pasatzea. Momentu bat, hainitz ura pasatzen da barnean. Puskat beldur egiten du hori, zenta indar hainitz badu. Hartzen ara soak ikusten ahal ditugu. Eta biziki privilegio biziki handi bat zen, ara ere hori egitea. Même si la pratique au maximum c'est de la visite de promenade dans les cavités et dans les canyons, certains membres du club sont passionnés par le côté faune. Il nous arrive de découvrir des espèces animales, par exemple des batraciens, par exemple des escargots, des chauves-souris. Donc on peut aider les scientifiques à répertorier ces animaux, puisqu'on a des partenaires scientifiques, institutionnels. Et on est toujours à la recherche peut-être de gravures sur les parois, évidemment qu'on s'empresserait de déclarer aux autorités. Et puis on découvre des pollutions que l'on signale ou des problèmes de sécurité aussi. Il nous est arrivé de signaler des dangers, des gouffres trop proches de la route ou des éléments qui pourraient être dangereux. Uste dut baietz berriz eginen dut, sentimentu hori hor baizik ukaiten ahal dugu, beraz bai berriz eginen dut. Ila lau bost urte gehiago lotuniz kanyoning arloari, hor deribatu dut nire lagunek bezala, pasatzea diploma bat, eta diploma horrekin orain okupatzen aliz atelaldietaz antolatzen. Beraz hori da deitzen da iniziator, eta orain uste dut gure elkartean gira lau edo bost iniziator kanyon, eta berdin badago zabera iniziator speleo. Eta horrekin formatuak gira, badugu teknika ezagutza eta ere pedagogia biziki importanta da. Norbait pixka blokatia balimada zilo baten sartzean edo kaskada baten kaskoan, hor berdera hitzak atseman pertsona horren komeditzeko jaustia, zan egizaz ez balimada posible jaustia, eztenka ez da posible ere berriz iraitia. Hori pasatuz, ene aldira piskat laguntzeko elkartea ateraldien atoratzen. Je vais laisser la main parce qu'on a une équipe de jeunes qui sont impliqués dans l'organisation des sorties, pratique de stage, formation diplômante. On a quelques initiateurs canyon, des projets d'initiateurs spéléo, donc il y a un renouveau qui semble venir à l'Essénélie. Donc il est temps que des personnes comme moi laissent la place aux plus jeunes et avec grand plaisir. L'année dernière, ils avaient joué en finale l'un contre l'autre ici, mais
cette année. Ils ont joué le finale du championnat du monde l'un contre l'autre au Piria Lasparel. C'est Baltique qui est champion du monde en titre. Aussi, l'entrée des joueurs dans le trinquet sous une salve d'applaudissements, je pense. Şahsın Dilerim Kovalyak. Beris Egunon, parce que je vois qu'il y a d'autres personnes qui sont arrivées, je redis bonjour à ceux que je n'ai pas vus. Merci encore pour votre présence. Je le répète, je tiens à remercier vraiment, je ne peux pas tous les citer, tous les partenaires qui sont là. Sans eux, il n'y aurait pas d'Eshkulari Pro Pilota et ni ce défi qui a été monté. Aujourd'hui, nous avons un grand défi. Au début, c'était parti pour faire la revanche de la finale d'Eshkulari Pro Pilota 2021 que Luis Sanchez avait gagné de 2 points sur une partie mémorable. On peut l'applaudir pour la partie, et Baptiste aussi. Et ici, nous avons quand même le champion du monde 2 à 2 et tête à tête, Baptiste Ducassou, que vous pouvez faire une ovation. Vous pouvez l'applaudir. Il mérite. Donc, aujourd'hui, le défi, Baptiste Ducassou à ma gauche, contre le tenant du titre du tournoi de Villefranche, Luis Sanchez. Luis qui a été finaliste au championnat du monde. Malgré une blessure, mais il s'est bien préparé pour être présent aujourd'hui pour nous, pour lui et pour vous aussi. Donc vous pouvez l'applaudir à Luis aussi. Le juge Christophe Sorondo. Et avant de lancer le Douro, il faut dire que Eshkulari est un club de pelote de menu, qu'on fait tout ça pour ses gosses, pour qu'un jour il soit des Baptiste Ducassou ou Luis Sanchez. Et j'applaudis tous les bénévoles de Eshkulari. Le Douro va être lancé par notre partenaire Eric Anotel de l'entreprise Carbayonne, dont vous avez vu une magnifique voiture, une Audi, donc entreprise d'Audi et Volkswagen aussi, et toutes les voitures. N'hésitez pas à aller le voir. Donc il va lancer le Douro et vous pouvez l'applaudir, Eric. Le but à Luis Sanchez. Encouragez-les et merci à tous.
abiatzen da partida. Sakean Luis Sánchez. Bat eta esperantza. El Espoir. Bi eta esperantza de El Espoir. Hiru eta esperantza, 3 El Espoir. Lau eta esperantza, 4 El Espoir. Bost eta esperantza, 5 El Espoir. Sakeak bat agaferak bost. 1 pour le but, 5 pour le refus. Bi eta bost, 2 à 5.
6-2. Zazpi eta bi, 7-2. Sakeak sorti, Errafelak bi. 8 pour le but, 2 pour le reflet. Bederatzi eta bi, 9-2. Hiru eta bederatzi, 3-9. Lau eta bederatzi, 4-9. Bost eta bederatzi, 5-9. Sakeak 10, Errafelak bost.
10-5. Ameka eta bost, 11-5. Amabi eta bost, 12-5. Boteak 6, Agaferak 11, 6 pour le but, 12 pour le fil. Chakeak zazpi, Agaferak amabi, 7 pour le 8, 12 pour le fil. Sorti eta amabi, 8-12.
Sakeak bederatzi, agaferak 12, 9-12. Amairu, eta bederatzi. 13-9. Untsa ikusi du, eta beraz bi paretekin untsa lehtarazi du pilota hoi. Eta bai, ona eman dute. Ona zen. Ona zen eta hamairu garen pundoa beraz Luis Sánchez entzat. Hamairu eta bederatzi. Eaze boteare maiten duen eta Luis Sánchezek iduri pilota berdina atxiki du. Ez. Ez, kamiatu du? Hartu du bere. Bai, aldatu du. Aldatu du. Eta ikusiko beti sake bera eginen dunez, ezker apal. Biziki min egin duena lehen punduetan hasteko eta hori batitxa sartu da, badaki sartu behar duela, hor sartu da eskola handana bat Luis Sánchezek, bedan aliuntan ere bote berri bat sartu dako, bederatzi garrina, hamalau punduz bederatzi bote, zukerreten zinuela Francis, anitz aldu da. Eta holako partida batean anitz kondatzen du, eta batitxa zekera nartatua dela, zenta hastapena da bakarrik, binen hartzen da nekez eramaiten dituela bote horiek. Eta eskarta beti bost punduetan duela, eta ementuan batitxak nekeziak bat dituela horren txipitzeko. Eta jokoa moztua da, bote horiekin. Hau hona zen. Nekeziak, baina leuntan reman du batitxak. Eta tinkatu berriz. Horreti pilotatzara batikantzara binututxa. Ez da sartzen. Hau taularat. Eta defentsan batitxa, defentsan eta petxoak egiten, gibelka emaiten, eta pixkan narratu, ikusi duzue bezala, buakari. Eta huartzen, ez duela berak kudeatzen jokoa nahi duen bezala pantziaike, eta Luis Sánchez konfientzien, nolaz ez, ikusiz, mementoan, argi dela Luis Sánchezek antzua hartzeu duela, bai jokoan, bai botean, eta baita ere buruaren aldetik, egan ezake, intentsitatearen aldetik, berak emaiten du, berak martxa emaiten du. Abantaila atxikitzen du, botetik. Beraz, iduriz, entzuleak ere berriz gutarat bildu dira, eta irudia bazinuten, eta komentarioak ere ukanen dituzue, zuzenean gurekin. Zuzukerietan segitzen halko dugu. Francis karrik beti enekin biztan dena, eta aditua aholku onbatzuen emaiteko. Mementoan, hainitz bote ikusi ditugu, joko guti, baina hola da, eta fite joiten da, 6 eta bederatzi. Luis Sánchez aintzinean, beti konfientzian, abantaila hartzen du bote horrekin, biltzen badu ere betitia beti edera badu. Eta hor aldiz txobera eman du, animaleko joa egin du, eta gileko paretat hori poita da ere, bi paretak. Eta batitxak nekeziak pilota horren lortzeko ere, alainan fite joiten da, lehertu da, eta ikusten da gibeletik dela, eta piskat nardatzen ari, bugatzen ari, gibelka ikusten dugu, gibelatelu, behiti buruz sueginez, atera bidea, mementon ez du atxeman batitxak. Eta Luis Sánchezek antzina segitzen, 17 eta bederatzi. Bai, zainetan dira biskat. Hala ere, ikusten da ez dela usaiako urduritasun hori, zenta ez da txapelketako partida bat, desafio bat da bakarrik, prestakuntza bat horientzat. Baina, eta berba hori du falta, batitiak ez da partidan sartia. Ez dugu ikusten usaiako bizitasunean, mugimenduetan ere. Eta aintzineko pilota hori berba beste egun batez bilduko zuen. Bai, botetik, bai, bildu du. Eta zoin poliki airetik, ezker tinkatu du. Luis Sánchez bildu du eskuoin, batitiak aldiuntan. Aldiuntan ahatik, hoi badaki untsa, maite du pilota horiek maite ditu gainetik hartzea, eta untsasko hori mandu lehen sarerat.
eta sartu da beraz pilota hori. Eta biatzen da segidan pilotaren bila. Aldatu du, bere hirugarrena edo hartu du. Ea saketik ere ez du usaiako indarrik emaiten iruditzen zait. Hale, ikusiko. Publikoa ere haustean etxean nintzen egiten, pixkat beti goitatzen du beste zerbait publikoa nombrean dina nolaz ez olako afisa baten ikusteko, eta momentuan kantxan, batitia gibeletik, eta jokoaren aldetik ere beste zerbait esperantza dute publikoak. Ez da lekian, batitia, ez da lekian. Hala, hor ba. Aliuntan gibelat maiten Luis Sanchez, eta piuta. Ateratzen dako, batitia entzin hortan da, baina beste baliatzen ez. Aldiz, bai, Luzek biziki poliki tiratu zuen. Ateratuko dako, Luis Sanchez hortzen, pilota bat bitzen duena, itzulian, ere maiten du, batitiak untxasko, pausatu du eskuin alde hortanan, eta jendeak txaluka, baina nahi lukete lagundu batitiak, ikusten dugu nekezietan dela mementoan. Eta giberetik da. Eta holako kintzeak nahi dituzte, pilota gaintzineak gilea eta joko irauten duen kintze batzu edo irauten duten kintze batzu nahi dituzte ikusi eta mementoko ez da initz izan. Azken hau, boitea zen. Jendeak ere txaloko entzun ditugu, lakoak nahi dituzte publikoak ala bainan. Ikusiz fisikoki ere pilotari horiek ahaldutena emaiten, desafio bat den bezala. Luis Sanchezek ere indarrak egin ditu puntu untan, beraz denbora hartzen giberea diteko. Eta hartzaren hartzeko. Kasik. Ezkin bat ungitu du, ez dakitzu bera inun ungitu den. Eta bote bat egiten dako batitari, bere 6. ene kalkuluen arabera hemen, eta Luis Sanchezek bederatzi ditu. 5 puntu horiek. Ez dakit gauza, Luis Sanchez joan da, Christophe Zurondoren buruz. Erraiteko, Francis, komentario bat, irudiz denboraren gatifan puskat pausa aldien aldetik zuten. Ostian, tanto luze hartan, Luis Sanchez aintzin hartan egonda luzeska eta hori errandako kasu. Christophek gauzak hurbiletik segitzen ditu eta arraudiak berriz pausatu ditu, erraiteko tiempo bat hartzen delarik badituztela 2 minuta, baina 2 puntuen artetik jokoak segitu behar duela. Ez duela pausalarik hartu behar eta nahi duela jokoa sobera hautsa izan dadin. Hori bazterretik erraiteko eta... Eta pausa hartzen du Luisek eta ikusten du ez du errekuperatu, entzineko 15 hartarik. Entzinea joan maita ez du errekuperatu, ostian mentzatu da pixkat, baina hortan ohar haukan du. Eta ikusiz ez duela errekuperatu. Ofizialki pausatu du, tiempo bat beraz Luis Sanchezek. Eta aldiuntan pausatzen ahalko dira 2 pilotariak. Eta erraiteko arraudiak, Francis, tempoak bakotxak baditu? Izbairu? Hiru bakotxak? Normalki 2 minutakoak, beraz nahi dituzten momentuan pausatzen ahalituzte. Ohidura zen, Francis, bai? Lehen, saka batzinuelarik gelditzen ahaltzinen, baina orain edozoin momentuan hartzen alduzu, zuk sakan alabestia eta galeiten duzu, salbu 3 bakotxak hartzen alditu bakarrik. Lehen, 5 ziren. 3 bakotxak, 2 minutako bat, nafartararen alde. Bai, baina biziki fite joan dira, zenta initz saka izan dira. Eta ordean... Ostean bazinuten soinua, iduriz irudiaren aldetik arrazoinak edo problemak badira iduriz zabaltzeko, zenta denborak ere ez gaitu beti laguntzen, denbora juntxarra ginuen goizuntatik. Guazteko espeletan ez ginuen elektrizitaterik goizuntan, ordean behar ba hortik heldu da, eta internet ukaiteko denak xuxen behar dira, ordean behar ba hortaik heldu da ere. Pentsu dut horiek ere fite konponduko dira. Gure irratiaekin segitu, gure irratiakoak ere hor dira
zuzenean emaiteko, ordean gu sobera zozokeri erten badugu, itzartzen dute kanalduteko irudia eta gure irratiko komentarioak ez dira berdinak, han ere adituak badira. Eta untxa, badakizu zertaz mintzo ziren, Francis. Eta bai. Hala, erraiteko bai kazetariak ere hemen girela. Batitia, markatu zu batitiaren botea, eta beste bat segidan. Zazpi eta 8. boteak behaz biak segidan, eta batitia urbiltzen ari, ortsen zazpi, bost punduren deskarta bat zuen, kasik zazpietarat ere joan da, momentu batez. Hor, atik berriz urbiltzen da. Eta ez dugu aldaketa handirik, salbu ustean Luis izan dela tantoko horretan, eta enei duriko ez du errekuperatu, eta batitia ez du behar pausu urratx bat aintzineat egin, baina bestiak pixkat, nek ezago gai da, eta batitia, hola, sartzen ahalda partidan. Egan behar da, kolpatua, aipatu dugu Luis Sánchez kolpatua zela, eta erritmo behar ba eskasa duenez, hori ez dakiko ikusi beharko, zenta partida erditzutan gira bakarriko ino, eta azkar hasi da Luis Sánchez, eta ikusi beharko segitzen duenez, ez du pulita ikusten duena batitiaka, eta Kristofek bai ikusi du eskuineko aldea tonkitu da pilota bai. Ez eta anitzi indar egin duen batitiak pilota juntan, pundu juntan, baina maleruski ez dako bere alde gelditu. Eta Luis Sánchezek beraz beste pundu baten antzu hartzen du. Egia Luis ala ere, aski fite akitu dela. Ikusiko, saketik beti oin regularkia iko den, eta bere sakeak berdin lortuko dituen, ezker alde hortan. Hala batitia emeki aiden partidan sartzen. Zenta iduri luke batitia ez dela bate untsa, baina bakarrik 3 puntutan da. Ordean, ikusiko, Luis, zeginen duen. Deus eginiko ino, partida erditzutan ere ez gira, beraz, luze izanen da ono beho goietarat. Eta buruzka, oino, gehiago gauza gertatzen ala edo denak aldatzen aldira. Luis Sánchez, berriz botean. 18. aldiko atza. Bote bortitza oino. Itzena altzen hori. Etzen tinkatua ezker, erditzutan zen eta batitia ez konten bere buruaren kontra, baina mariuski Luis Sánchezen 10. botea izanen da. Beti nekeziak batitiak bote horren eramaiteko, nahiz eta erraiten zinuen, sobera nekeziarik hor erditan gelditu zen, fite joiten zen, baina eskunaz bazuen parada hartzeko, apailatu da eskuinaz, baina ez du ereman ahal izan. Ikusten duzu bezala ariketa egiten duela bote horren eramaiteko eta untsa kontzentratua izaiteko berriz altxatzeko bote hori. Nola botatuko duen aliuntan Luis Sánchezek. 19 eta 15. Abiatzen da, ezker, pentsatzen, hor badalik denbora ere, eta zuen puiliki, airetik, ezkerretik ezker. Batitia taula luze bat, ez pumpasarena iago du, eta pilota edera badu berriz ere, hori... Pasare, ez dako sartu, ere maiten Luis Sánchezek ezkerraz. Zuen puiliki ezkerraz bitzen duen. Taula, ezkerreko paleta onkitu du biskat, hala ere ez du profitatu, batitiainako pilota edera, airetik sartu behar, bai. Batitiak emaiten bere lekua, emeki lekuan. Ze pilota joiten ba. Osoan... Errez jute horiek gileko dut bat eltzea. Pareta berriz ere, Luisek zeginen du pumpasare nahi du, bai, batitia sartzen da, paret. Aintzin hortan pilotariak, batitia lotu beharko iretik. Bai, kasu pausatuko du petxatzeu. Egiukaldi bat, baino? Ez du egin. Eta ez anta Luis Sánchezek behar den denbora hartu zuen pilota unen eramaiteko, baina behatu du gibeleko alderatere nuntzen batitia. Iduriz autu hoberena egiteko, baina iduriz etzen autu hoberena, Francis. Ez, eta hor, behar zuen hoberean ustean ezker. Begi ukaldi nio bat egin du, bi paretak egin du. Baina errebot eta joan dagoiti, behar zuen edo gehiago eman paret egiteko, edo ezker utzi, baina eta batitiak segitu zuen, eta berriz ere bakarrik 3 puntuin diferentzia. Odean kasu, batitia... Hor da batitia eta ari da jokoan sartzen eta konfientzian sartzeko horako puntu horiek honik egiten dazko. Ez du aski altxatzen.
Itzulian jaliko dako pilota hoi, espani badala ertzen. Hala, jali da. Pilota edera Luis Sanchezentzat zer deribatzen du luze ezkerra, taularen laguntzarekin, ere maiten Batitxak ezkerraz. Kolatzen eskuin. Untxasko, Luisek maiten aldiuntan sarerat. Eta partida erdintzu untan Luis Sanchez pasatzen hogoietan. Hamasei eta hamasei. Nafartagarren alde beraz. Eta Batitxak gara etzen kontent bere sakea etzuela aski altxatu, eta egia paret egin du, eta hor bere ala Luisek abantaila hartu du moan, eta beraz gero defentsan ginuen Batitxa, eta ez du sekulan lortu aski tinkatzen. Baina, laukintzen difentzia bakarrik, iduri duelarik... Ez da urgun, beti... Lausi dela, ez da laukintzetan bezik ez da. Hastapenezko boskintze horiek, 5-0 badakit Luis Sanchez hasti dela tarrapatakan bere bote zorrotzarekin, eta hor muru, boskintze horiek beti dira hor bien artean. Eta hala, ikusi behar partidak luzatzen badu, Batitxak ere maiten almanu lehenik, bote hori ere maiten albadu hor da gakoa, eta gero, hola, ukanen du behar bere jokoaren pausuan emaiteko, lekuan emaiteko, beren aldiuntan ez da halakurik eta peskatan narratzen hasia da ere, Batitxa. Eta zinez untsa sakatzen du, tinkatzen ditu pilotak ezker, zinez edera da. Eta Batitxak untsa irakurtzen ditu bere boteak, beren hain fite heldu da, nekeziak ditu eramaiteko. Eta hamikagarren botea du deia Luis Sanchezek. 21 punduz, egan nahi du bietarik bat bederen botean egin duela. Beraz, anitz egiten du. Arten beti behar den denbora, Christophe Zorndo ere horbiletik behatzen. Gauza bera, hau ze bote txarra. Ze bote atea den. Euskiamen bezailagoa zen. Eta Batitxa defentsan, alduen bezala ezkerraz aldiuntan ere pilota edera luzentzat. Horre? Anta hor zen. Aintzin hortan bi paretak nahi zituen jo Xiluan itakita Luis Sanchezek, horren ez du batez bestiak hausitu. Batitxak hortzen pilotanen gainean, baina haintzen apal ez du ere manalizan. Eskusian jo du, Batitxa horta, baina bagaren azpian gelituko da pilota hoi. Hamabi eta hogoita biga eta hamasei. Eta Luis ere ez da argunt konfientzian, hor pentsatzen du iskimotza nahi zura jo. Ez du kausitu, xantza izan du Batitxak ezpaitu altxatu, bestenez horre kintzea galtzen altzuen. Bere alde izan da, hogeita bi hamasei, are partidain erdia joana, hasiko dira, pixkat. Astapenean uste nuen holako boteak bizpairu egin ditu, uste nuen nahi gabe jo egin zuela, baina horren buru uste dut entxatzen duela ezkerreko paretatik kausitzea ezkerreko alderat, gibeleko sare hau. Eta hau ere ez da sartu gireko sarea, baina istoin indarra bat zuen, hori ere ez dituzte sartzen pilotak, Hala, gure aspaldiko txiloa. Zerbait horreta ez den dut. Sustenian ez da sekulan txiloa jo behar hemen. Ukan ginuen ez da bai da bat dila urte bat edo biga, delako xilo famatu guren ginean. Eta Batitxak ere ez du autu oberena egin, bakarrik zen haintzin hortan hainzuna egiten altzuena, gibelerat deliberatu du joitea, beharrik pundu ukandu, behar bat zen autu oberena, Francis, Ez. Ustean haintzinean trompatu zen ere, nahi zuen kendu, ez du berba aldeat kendu, mainan Luis ere ez da pikuan sobera. Biak pixkate nerviosak, tentsioa senditzen da, biak ere ritmo eskasa dutenez, zer egan behar den, mainan luziditate, ez dakit nola egan behar den euskara segiera, mainan falta bien aldetik behar. Erreza agibeletik aipatzea. Luis pentsatzen dut hartu duen kolpeekin egon dela gelditurik eta berriz hasi dela, espaldatik mintzuen orden izan lasterka egiteko edo gimnastika egiteko etzen errex. Horda pausean egon da eta ritmorik gabe egon da, besua eta soinatu du, baina gero bere gorputza hor da eta hor gaitzeko
intentsitatea bada, eta ordean biztan dena akitzen aldela, eta hor sendi da, hala ere, Luis ez dela agunt pikoan, eta Batitia defentsan egonda lehen parte hortan, hoi aida pixka-pixkat goiti, baina ez ditu pilotak nahi bezala plomatzen, ono, ordean ikusiko beha Batitia goiti aidan, eta Luis behiti, hala, Luisek eta segituko duen beti aintzinean egonez bere partida ere maiten, ikusiko dugu. Eta Luis Sánchez gutariko hurbil dina bere botilaroan ganat, eta usten dugu hainitz bizi konzentratua egoiten dela, zinez partida huntan ahunt barnean egoiten, eta hainitz denbora hartzen du preparatzeko, eta untsa egoiteko partida huntan konzentraturik. Baina aldi huntan Batitia dukazu dugu dutea, 17 garen aldikotz, 17 eta 22. Hori bote ona, zaila biltzeko, bina biltuko duena, bai. Eta hor da Luis. Entzin hortan emaiten dut jokoa, bipilutariek. Aldi huntan Gibel atera emaiten Luis Sánchezek. Hori untsotin gatia, hala ere. Batitia horbitzen da entzin hortarat, piluta edera. Begi ukaldi bat Gibelerat, luze Gibelerat. Sekuritatez, irriskurik hartu gabe, luzatuz bere pilota. Eta tiantxoa trenkatzen, hemen sortzi garena. Beti lau bost pundu horiek hor deskartan. Astarpeneko pundu horiek ezin gainditu zari Batitiak. Eta nekeziak arabainan boto horren biltzeko. Batitiak indarrak egin beharko ino horbiltzeko eta entxatzeko berdintzerat. Bai, behar ba, saketik ez du tanto egin behar baizik eta edera ukan. Eta hortan hori... Aldatzen da. Ez, itzultzen da. Hori ere, edera da, berriz ere. Ez du behar... Zatatzeko da, tratuko da. Ezkerraz Batitiak, ez, baita ezpada. Eta bai, Batitia ez kontent asarre bere buruan kontra, ez du kausitu entzineko pilota, eta atakako pilota bat eskaini dako Luis Sánchezi. Ez zuen gehiagorik galde egiten, eta untsat trenkatu du eskuineko eskilmotzarekin. Eta beraz, deskarta berriz, bost pundutan. Batitia ezin horbilduz, ez da botea bakarrik. Pundu batzu, ez dituenak hutsekin behar eta trenkatu behar luzkenak nahi badu atakatu eta juntatu Luis Sánchez. Bai, jokoan ez da untsari eta bortxatzen ditu, eta batez ere usaian ezkeraz gauza ederrak egiten ditu, baina hor hutsegin ditu eta ederrak eman. Eta gero nahiz usaian saka ere azkar duen egun ez du horakoa, eta ordean beharko du tinkatu jokoan lehenik, eta gero behar ba saka ere ginentzako. Eskuin joekin du Luis Sánchezek, horbildua zen Batitia ezkerreko alderat, baina labur eta eskuin botatu du. Eta Batitia, piskat, nardatua ere ezin altxatuz bote hoi. Eta berriz ere ritmo hauste bat, zenta hor saketik egiten dituzte, eta... Hamabigaren botea. Segida emaiteko neke, tantuen erdia saketik egin ditu behaz. Eta Batitiak ere. Eta ikusten dugu hemendik, Christophe Sorondo behako bat emaiten Luis Sánchezi, egan nahi baitu, ordu dela botatzea eta sobera jokoa haustea eta jokoak segitu behar duela partida ritmoa sobera hautsi gabe. 24 Luis Sánchezen zat. Eta 18 Batitiaren zat botia eskuin alimuntan ere maiten du Batitiak. Airetik biltzen du segidan Sánchezek eta sartzen lehen txarian berian. Mozten du jo, hausten du zineskoa. Eta menperatzen du, behar den denbora hartzen du, hatsa hartzen du Luis Sánchezek Gibel untarat buruz dinez, buru-buru haino dinen da, Gibelko taula huren buruz, halku batzuen hartzen ere,
Eta bere denbora hartzen, berriz botatzeko. Eta pausatzen da, Luis. Bai, zinez, hautsia da, ale jokoa. Eta... Batitia ere ala beran nardatzen ari, ikusi zela nahi luke ritmo gehiago. Hori ere ezkerret. Abatik zerra da, baixekatzen zuen. Horreztu kausitu, eta honek bai. Uzten, ona zen. Zeako da. Batitiak ezkerretik ezkerra eben ez dako sartuko. Aldeuntan erdian du, Gibel eraten maiten du. Azkar, ezkerraz lotu beharko Luis. Hori falta. Baina ezkerreko aldea ongitzen du gaineko berri horiek. Berri hoi. Beraz falta zen eta Batitia beti partidan egoiten. Hemeretzitan, hurbiltzen da erdi partidetarik. Hemeretzi eta hogeita bost beraz. Bi pilotariak Gibeluntan, Batitiak ere badaki botea importanta dela, Gibeletik dela. Eta somit bote sartzen albaritu lagun lezakela. Erditik abiatzen botatzerat, Luis presta ikusten duzun bezala. Hau bai. Eta hau sartzen da gure xokuntarat. Behatzigarren botea Batitiaren zat. Eta botean, eta jokoan barkatu hogoi garen pundua. Guai erditan da. Hogoi eta hoita bost, eta Luis Sánchezek ere bere lotura emaiten berriz untsa. Berriz leku bereat, pentsa zeut. Eta hau berdik. Gibel haure, aldiuntan lotzen da Luis. Pilota edera ez, haintzin hortan. Pausatzen du Batitiak, baina ezkerreko eskuineko pareta horrekin, eskilmotzarekin lehertzen da pilota. Sake horrekin errefera ona du. Uste dut oinu, pari bat egin behar banu, Batitiak badituela erresalguak ere, eta ikusten dugu Luis Sánchez frango zuri eta nekeziak aniz denbora hartzen rekuperatzeko ere emeki da, eta partidak irauten badu Batitiak hurbiltzen albalda, enostuko gauzak itzultzen aldiren oino. Naiz eta nekeziak baituen botearen zat. Baina aldiuntan botea berak sartu du Batitiak, bere hamargarrena egiten du. Luisek... Hamar eta hamabi horan buru botetan ere. Saketek eginen ditu, Luisek, binen jokoan ez dut uste hainitz eginen duenik. Jokoetan ere, Batitiak hamar sartu ditu, hamar hogoita bietarik hor ere kasik partidaren erdia berak ere sartzen ditu. Bestana ikusten dugu botearen importantzia bereziki buruz-buruka. Errefera animalia, behar du altxatu bote hori. Edera du, zeinen du. Taulatzen dugun, ateratuko dako paret. Bi paretekin, pumpasarerat, Batitia sartu beharko. Baina ez eskapatu dako eta barnean sartu dako eta Luis Sánchez berri zaintzinan. Berri zaintzinan hartzen, hogeita seietan. Hogeita sei eta hogeita bi. Pilota aldaketa. Bakotxak bere pilota hautatu duena. Eta Luis Sánchez Gibeluntarat berri zeldu, aholku galde egiten bere botilleroari. Kusiko sake horiek berdin sartuko dituen, Batitiak lortuko duen. Uste dut gakoa zinez sake hortan den, Batitiak resultzen malimadu bote horien altxatzea eta ere maitea, jokoan nagusitzen ahala Sánchezi barkatu. Ea nola botatzen duen? Ezker, nataula. Ze indarra. Unik ere, etzuen dudarik, Etzuen dudarik, Eta Batitia jengura, nekeziak naiz eta ez duen boterik sartu Luis Sánchezek, baina biziki minigindako pundu untan ere, eramandu ahal zuen bezala ezkeraz, baina bigarren pilota edera zuen Luisek. Iretik lotu da behar paret egiten zuen eta pareteat utziz, aixeago... Batitia galdegiten bere laguntzaileak, bote hori utzi behar zuen, ez behar baitzuliko baitzen
eta gero hartzen alko zuen, naiz eta deliberatu zuen ezkerra zartzea, eta Antanaetik eskun botatu du Luis Sanchezek. Eta hor, bai, azpian izanen da, eta horre trompatu da. Ezkerraz sartu izan behar du. Sanchez paretekin. Horre gora. Luis Sanchez, Gibel bai pentsu dut, bai. Are airetik. Otu beharko. Defentsan, bikain. Luisek, bai, hori bai, ez da sartu. Luis Sanchez orta. Azkar Gibel eta nekeziak. Komediak erraiten duzu bezala, Francis, Batitxaren zat. Bai, bina ederki bildu du, ezkerretik ezker. Hori bai. Eta bai, bi pumpe egin zituen ikusten duzuen bezala Christophe Segondo hurbildu da entzin ortarat, eta untxe ikusi du publiko guztiak bezala. Eta Luis Sanchezek atxikitzen bere abantzua ordan buru. Denbora hartuz, untxa hartuz Gibel untaratinez. Baina beratu du, tinkatu du, bortxatu gabe. Sobera bortxatzen duelarik ez du plomatzen, berriz ere, eta hor goxuana izan da. Badu aski indar, trebeskatzen du trinketa nahi bezala, ez du bortxatzen beharrik. Eta hola egin du, eta Batitia ibili da, eskuin ezker gilean aintzinean, behinan horren buru. Luisek du egin tantoa. Irudi, biziki edera hor ikusi dugu bi pumpeak egiten, ikusi dugu Batitia bere burua botatzen, eta Gibelean, Christophe Segondok besoa altsatzen. Zinez gauza, ederrak ikusten ditugunak kanalduden hasteko. Ikusten dugu kanaldudeko teknikalariek eta kamerariek badute eksperientzia handia eta etzen apantzeike olakurik ere ikus molde aldetik, munduko xapelketak izanik ere ez dugu gorritzerik izaiteko, erabe izaitekorik apantzeike ere. Astoak bere burua lauda erraiten den bezala. Eta nartean Luisek segitzen du bere bideia eta aintzinean da, eta 30 horbitzen ari da, 29 eta 22. Eta zula hantzuri. Egina, puntatua. Luis berriz sakean. Luis berriz sakean. Hor ere berriz sakeari esker, ala ere berriz abantaila hartzen du. Batitia horbiltzen delarik, Luisek hartzen badu sakea, gero berriz abantaila. Hori gainean da, itzuliko da, hori edera da. Ez du baliatu nahi bezala. Kasu, sortu beharko, pausatzen, eta Luis, bai hor da. Batiaren entzat, Urrun Gibel, baina Luis beti hor da, ezkin bat. Bizi da. Batitiak zer diri batzen du. Urrun Gibel. Batitia iretik, baina ez, hutsekin du. Luis entzat pilota edera Gibel unek ere, itzulian hartu beharko Batitiak. Aluen bezala, bainan, ez da heltzen. Gauzak, piskatez, alde guzietarik, baina intentsitatea badela, eta bakutsak Gibelat botatzen ez, duela irriskurik hartu nahi aintzinean, zenta geho biztan da espalimadu lortzen, ebe pilota edera emaiten duela besteari, beraz, gehiago sekuritatean aldetik Gibelat jo egiten dute. Ikusten da, Batitiak ez duela bate fitatu, bazuen aukera egiteko, baina ez du egiten, ez du kausitzen pilota hori, aldatu ditu 2 edo 3 aldiz, baina ez ditu kausitzen eskian, ez du igualdean erten duten usaiako xispak. Batitiak, eta nartean hala, jokoan ere, punduak luzatzen direlarik ere, Luis Sanchezek hartzen gaina, eta emaitzan ere, ostean bostetan ziren, zazpi punduen deskarta badute, eta Luis Sanchez 30 da, eta Batitiak ikusten, urruntzen ari Luis Sanchez, berregoiterat buruz joiten, eta atera bidera, mementoan ez du hartu, ez du atxeman, Batitiak. Segitu behar du Luisek. Saketik min egiten du, hortik ederreko egiten dut, eta tantoak irauten dutelarik zaila da zaio. Ze botea altxatu du. Ezkeraz. Goxo, ezkerretik ezkerat, justu edera Luis Sanchezek ere manduena. Erdian da pilota. Aire. Jak sartu beharko airez. Goxo, taula eder bat, Gibeleko... Ez dakitzen, eta aldiz Batitiak erdian uzten. Eta hor,
Ez da sartu. Zenukun ez da sartu Batitiaren zat, ez da ere. Eskinaikin. Na, akitia da, Luis, Zinez, akitia da. Bai. Ikusten du gu hatsa hartzen duela, zinez barnetik sekatzen dugu hats bat, helu da uraren edaterat ere, eta senditzen dugu fizikoki sofritzen duela Luisek. Nahiz eta entzinean den, hori zerbitaren biladina da ikusten duzuen bezala, irudietan, eta Batitiak... Bote hori giliko sarea berdin. Hola, ez du eski altxatzen. Hirugarren hautsu egiten duela ora. Domeia, zedera bina ateratu zakon Luis Sanchezir, emaiten altzuen, baina ez du ere man. Domeia ez baitu aski altxatu, zenta hor, baitu hiruz palau pareterat eman, nahiz eta Luisek hiru utxein dituen, ara ere, markatu zu, botea? Bai, hamikagarrena izan da. Hamikagarrena, jadanik. Eta hamairu Luis Sanchezen zat. Hori bai. Abatik. Ez, sobera. Atian gainean, azpian, gero gainean. Apuño hori ere, polita zen. Polita batit ez. Ez zuen zantzik. Zakit ikusiko dugun, gero berriz, behinan. Hale, pilota edera Luisentzat, zer deliberatzen du. Sarea buruz, eta sarean sartzen. Indartxu, Luis. Naiz eta... Ez da akitua, baina untxa behar denen beharra, baina untxa menperatzen da mementoan. Gere ikusten dugu gure sokuntara teludera untxa hatsa hartuz. Eta behar den denbora hartuz, biztan dena. Hale, 30 pundua Luisentzat. 30 eta 24 desafiozko partida untan. Batitiak. Hoitaraziko dugu hemen xapela joan zuela jaz Luis Sanchezek. Eta desafio partida untan ere mementoan aintzinean dela. Horiek denak super prestiz delako xapelketaren prestatzeko hemendik eta aste pare baten buruan. Ateratzen dako Batitiari, ere maitean pumpasare untxasko. Erripot. Ez du lortzen eskin motza. Ez du baino horrek hausitzen. Ez du eskian hausitzen. Nahlatua, bakuritan, nahlatua, bizten da, ezagutzen dugun nolako den Batitia, eta ez du hori lortzen. Nahlatzen da pixkat. Eta 8 pundutan bai desafio haunen eramaiteko Luis Sanchez, eta 8 pundu ere Batitiak berriz berdintzeko. Naiz eta oino berdinketarik ez dugu ikusi. Mementoan Luis Sanchezek egiten du aintzinean burutik buru partida hau. Eta beti memento batzutan ikusten dugu Luis akitia, behinan bestiak opariak egiten dezko. Eta hola aintzinean txegitzen du, eta hoi zorzi tantuen deskarta. Lehen aldia da, onbeste badera berba, eta ikusiko. Batitiak zerbait asmatuko duen jardukitzeko. Anartean, Sanchez sakean, pentsatzen dut bortitz izango dela, hau ere. Eskoin, Christoph. Nuriza behatza, ez dakita zerbait hunkitu duen, ahatik minartu du pilota untan ezin biluz. Eta erritmoa mozteko ere ikusten ditu nekeziak baituela, kaska bat hartu dela edo Batitiak eta zugerretzen zinuela, ez da baita ezpada botea behar tiempo baten galde egiteko. Eta beraz, Batitiak beraz hartzen du tiempo bat. Ikusten da, hauai, gauzak aldatu behar bali eman dira, orain dira mementoa. Eta pixka bat edaten, pixka bat jaten. Bai, usaian... Itzuli behar bali da, orain da. Bien arteko partida gaitzeko ritmoa baute, egun egeeran ez dugulako ritmorik ikusi. Izan dira tanto bortitz batzu, baina askifite ritmoa hautsia izan da. Eta ikusten dugu alde batetik Luis Sanchez askiakitua, hala ere. Eta bestaldetik Batitia dukaztu, ez dena sartzen partidan. Eta
Sustut, eskian ez duela kausitzen pilota. Ez du baino ere nahi bezala joiten, erdean sekatzen du, baina eta gero usaian, olako eskimotzak eta ez ditu utseiten, eta hor utsein du, gero ezkerraz ere egin ditu pari batzu. Ez dugu usaiako Batitia ikusten, ez dugu usaiako Luis ikusten, baina Luis mementoan nausi da, 33 eta 24. Ez da behar usaiako Luis erraiten duzuen bezala, baina untxa kudeatzen da eta untxa badaki behar ez dela hoberenean eta berri zeldu dela orain ritmoa pixkat galdurik eta kolpa hortarik berri zeldu dela. Eta baina ere untxa menperatzen du, untxa bere gain hartzen du eta badazki bere nekeziak eta aintzinean da. Horren buru emaitziak emaiten du froga aintzinean dela eta hori da behar ba frogarik hoberena. Hala ere, usaian, Batitiak ez duela usten, pentsatzeko da, izan da, jadanik giletikola. Ustea enostuko ez du ezagutzen hitzori. Ez da bere hitzetan. Ze xaka berriz ere. Hamabost garen xaka, Francis. Hamabost bote sartu dituenak dira 34 punduz. Batitia narratua labainan, 34etan baita eta bakarrik 6 pundu tipi gelitzen dazko. Eta 10 punduren diferentzia. Horre zirua haunditzen ari ikusten dugu. Hala, ostean bezala Francis joanen da pilotarien ganat istantean bat edo bestiaren mintzarazteko eta ikusuka ipatzeko nola ikusi duten partida hau. Nola ikusi duten eta Saxoreren segida ere, zenta bakarrik desafeozko partida bat da. Eta beraz, ondotik super prestiz delako xapelketa lu baita. Sanchez ezkeraz, pilota luzea Batitiak airetik hartu beharko, untxalotzen duena. Sanchezek ez dakien sobra inoiz lotu eta untxalotua zen. Eta Batitia hor eta publikoak ere txaloka, zenta nahi luke Batitia hurbiltzea edo joko gehiago ikustea. Baina hori, ez da bat ere ados horrekin bizten dena Luis Sanchez. Hale, 25 eta 34. Batitiak behar den demora hartzen. Erditik beti, eskuineko aldera eta laburra ere Luisek altxatzen aldu. Baina ez da luko. Beraz Batitiaren zat, 12 botea izanen da. Eta 15 beraz Luis Sanchezen zat. Aldatu du, ostian goregi eman zuen, eskuin eman du. Eskuin, aldiuntan, unat emanen du. Erba ezker, enbiatzeko, ez lore gibeluntara eta hau ere ez da sartzen, baina txarra zen, ze botea bildu duen Luisek. Airetik, bazakien pumpatzen usten bali mazuen, pumpitzara egintzeko eta giberat berriz eginen zuela sareari buruz. Airetik direbatu du, zein untxa. Eta erdian usten dute pilota, biek ere. Txasko jo du, Luis hor da, baina eskapatu dako. Joan zen eskuina aldera eta untxa bildu zuen, baina sobera ezker botatu du. Ale, 27 Batitia, nahi dugu sinetxio hori horbiltzen aldela, ez da deus eginik. Ale, beste bizpairu bote. Sanchez behar jokoan ere ez da hoberenean ritmo pixkata eskaz du. Eta partida itzutzen ala, zendako ez? Bigarren botea falta. Ez, bigarren botea falta ez du holako horren beharrik Batitiak. Ez. Hoi ez. Eta 27. Nekezaia. Eta memento honean heldu ez. Bizpairu bote sartu behar zituen nahi bazuen berriz partidara din. Eta 25 eta 27 gauzak argitzen ari dira Luis Sanchezen zat. Baina ez da ono buruan, baina Oina ize galtzia, ez dut sekulan ikusi Batitia, galdu ditu, batzu, baina ez onbeste. Ordean, pentsatzeko da, oraino ere izanen dura zerbait egiteko. Ea Luis zesaka monta eginen duen, ezker behar ba, ez esku, bai ezker. Eta bortitza behinan bildu du aldi duntan, Batitiak aldi batez bildu du, behinan bigarren ahatik zuzenian sartu dako lehen txarian. Eta 36,
ari urbiltzen Luis eta bakarrik 4 puntu falta ditu desafiunan ermaiteko. Egun behar mantxetan izan bazen, batitaren zat. Alde izan zen, eta jokoa aurtzen alko zuen. Aurtzen altzuen ono gehiago. Nire aldetik, zerbait gehiago ikusten dut, eta hor, bost eta 0 hasiz, ebero horomru, beti gibelkapen hori atxikitzen du edukazuk, eta sekuran ez du, menton hasteko ez du gainitu alizan. Baina ala ere, arrazoia da ez dela sartzen. Defentsan ono beti gibeletik ari, eta nekeziak ez du botea ere mandu onerat, baina bigarren pilota bizikitzaka eta beti defentsan izanki. Eta berriz hamar ponduren deskarta dute bi pilotariek, nafartara aintzinan. Gero, gaita azten datzuet, beraz, okaintugula pilotari horien aholkuak, pentsu dut fite egina izan dela, zenta ez dakit xariben naketarik izan dela, zenta desafiozko partida bat izanki, ez da deus izanen ondotik, beraz, okain duzu aukera elgarrizketa baten egiteko segidan. Ez gehan hortan oino. Kusiko, beden, apiatuko dute, nola ikusten duten urte undarreko azken lehiaketa hori. Garazikoako, hori falta, ez tare. Zaba, bortitza pilota hori ere. Hamasai garen botia ere maiten duena. Eta 27. 38 a 27. Hamasai bote, kasik partiaren erdia egiten du botetik. Horren gainditzeko behar direla beste guziak untsa egin batitaren zat. Egun ez gira inortan. Nostuko ez da egungo izanen. Eta untsa kokutzen bere jokoa, eta batitia min hartu da, zenta rapataka joan da pilota hori bildu nahiz ezkerreko alderat, eta hor hankan edo bere zangoan kaska bat hartu du batitiak. Eta hama zazpigaren botea beraz nafartaren alde. Eta azken botea beraz, 29 eta 27. Jendeak saloka, nahiz eta ez dute sobera haukan parada eskoen berotzeko egun. Franziz, baina hola, badira aldiak. Hori partida bitxia ala ere, ritmo gabekoa. Eta saketik hainitz egin dituzte, jokoa etzen usaiako jokoa. Hasiren bezala bukatzen du beren azken botea, beti azkar emanez ezkerreko alderat, eta batitia oeno defentsan eta alai. Erdian uzten beti. Parada partidaren bukatzeko, behinan ez, irauten du oeno, iraunarazten du batitiak, alduen bezala. Batiak ez du usaiako begia ere, trompatzen da erreborot eta paret eta horiekin. Badu, bai, hori bai. Zendu pasatzera, teitzulian hartzeko, eta bai, untxara maiten Luis Sánchezek, untxa batitza hortzen pilota horren segitzeko, eta untxa pausatu du pilota lehertaraziz, ezkerreko paretaren kontra. Eta batitza pundua izanki ere, ez kontent, ikusten du, bururatzea hurbitzen da lakola, eta ez da kontent, baina egun, perdearen alde izanen da eduriz partida hau. Egun txarra zen, behinan, irazi zuen behartzena dola somaitaste, aida prestatzen ondoko lehiaketa, eta egia pilotari horiek urtean zehar beti lehiaketak jokatzen dituztela, eta partida soil horiek guti jokatzen dituzte, eta uste dut, batitiaren zat ez dela aixe sartzea horako partida batean. Eta bai, Luis Sánchez berriz jaun eta jabe hemen 1000 frangako trinketuntan. Nahiz ez den xapelketa, baina beti ikusi du, beti erakusten du. Bere gainan kondatu beharko dela superprestiz delako hortan. Eta badaki batitiak buruz-buruka joan bali madu ere munduko xapelketa, superprestizian besterik izanen dela. Eta pozik biztan dena ikusten duzen bezala Luis Sánchez, baina nolaz ez, zenta baginakien kolpaturik berri saldu zela,
baina bere lekua txiki du. Eta hala, nahiz eta ikusi, pentsatzen ginen fisikoki pixka bat justu zen eta akituaren maiten zuen, denbora hartzen zuen hau eta hua. Baina ez fisikoki, hortzen alere Luis eta eraman du, beraz, desafio hau. Hala, beraz, behogoi eta hogoita sortzi, partida ez gira balatu egin Francisekin gure aldetik, benen hola da, buruz buruka usu partidak motzak badira, hainiz bote, baina Luis Sánchezek sartu ditu hamazazpi, Batitza Dukazuk hamabi alere. Ez, tinkoak, trinkatuak, baina hola da. Hala, beraz, ikusten du, pentsu dut fite atxemanen dugula Francis, eta utzi nau, pilotarien gana joiteko. Beraz, Batitzaren alegrezketa bat ukanen dugu, beraz, anartean, gero antena, segidan turnatuko baitut, erroitaraziko dut kanadurerekin segitzen dugula eta pilota maite dugula, nolaz ez, baina bihar berian zuzenean izanen gira, azparneko berria trinketarik, eta hor, neskak horian ukanen ditugu, zenta bigarren eta lehen mailakoak ukanen ditugu hor. Eta hor, amaia lagaldekin izanen ez, parazer bat izanen da. Eta hor, zinez gauza balio du, zenta neska horiek aniz gauza ederrak erakusten daukute eta mehesi dute berek ere. Eskuskako berantxago izanen da kanalduden abenduan elgarretaratuko gira. Zenta eskolariko finalak zabalduko ditugu Isarriko trinketetik, abenduaren hamekan izanen da. Eta ondotik berriarat hurbilduko gira, hoi izanen da abenduaren heme sortzian, zenta sareko finalak ikusiko ditugu, beti eskolarikoak. Eta untsa urtea bururatzeko, errepekatzen dautzuet, delako turno ehungarren urtekoa zenta pilota ligak ehun urte ospatu ditu jaz. Eta horren ospatzeko, turneo bat antolatua da, nazioarteko turneo bat, pilota 6 espezialitatetan, beraz hori berantxagoa ipatuko dugu, eta finala guziak segituko ditugu, beraz hortzilari batekin, abenduaren hogeita hamarean, beti berrian izanen maitira. Hala beraz, hori izanen da, beraz, kanaldudeko programa aberatsa, beraz, guri eri plazer bat izanen da elgar ikusteko ondoko hastetan. Artean, Francis, ez dakit prestirenez, ikusten dut Luis Sánchez zuritadik horbildu zula, beraz, antena emanen dut Francis. Zuri, Francis. Bai, beraz, zorionak, Luis, egun partida aixer eman duzu, berroi eta oita zorzi, ez dugu olako usaiarik. Luis, aujourd'hui, la partie plus facile que d'habitude, 40-28, on n'a pas l'habitude de voir ça quand c'est contre Batitza Dukazuk. Bon, eskerrik asko. Bon, le résultat semble que peut-être facile, non, 40-28, mais bon, pour moi, ça a été une partie très compliquée, toujours contre Baptiste. Tu sais que jusqu'à le dernier point, il va batailler, donc il faut se concentrer jusqu'au dernier point. Bon, aujourd'hui, je crois qu'il a resté concentré toute la partie. J'ai fait un bon travail pour arriver aujourd'hui et je suis content. Beraz, emaitza ona balimazen ere, ala ere partida bortitza izan dela errandu, eta ikusiz nuntik heldu den biziki kontent bere goeraz. Alors, espalda hori aipatuko dugu, ikusteko nola berriz bildu duzun, eta ondoko lehiaketa, garaziko lehiaketa. Donc, ton épaule, a priori, on a l'air de savoir que c'est bon, que c'est soigné, et comme ça, tu prépares au mieux le Super Prestige. Oui, bon, jusqu'à mardi dernier, je ne savais pas si je pouvais jouer aujourd'hui. Merci de votre patience. Mais bon, j'avais fait un bon travail de rééducation de l'épaule, un bon travail avec le kiné et mon préparateur physique pour arriver aujourd'hui. Et bon, mardi, on avait essayé de taper et je n'avais pas de douleur, un peu peut-être de la volée, mais bon, on avait essayé d'arriver au 100% aujourd'hui parce que c'est toujours joli de jouer ici dans cette trinquet-là, à Villefranche. Je veux remercier aussi Eric pour l'invitation toujours parce que c'est vraiment joli de jouer ici. J'ai un bon souvenir de l'année dernière. Et pouvoir gagner aujourd'hui de nouveau, ça me fait très, très content. Bai, lan handia egin dute, bai medikoarentzat eta bai kinearentzat, eta ikusi nola jinden, aste artean deliberatu du berriz hartzea, eta behaz kontent, eta bai garazikoa prestatuko du. Mila esker, eta behaz xantza hon garaziko. Eskerrik asko.
Hala, mil esker Francis eta mil esker Luis Sanchez, ala bainan, Luis Sanchezek ere repikatuko dut, haitu duzen bezala Euskara alia dugula, eta ikusiz, duriz Luis Sanchez gehiago belarri prest da hau bizi baino, beraz hasi da huntza eskerrik asko emanez, gena, pentsu dut ere badakiela edo konprenitzen dituela, beraz, horretarazteko eskoraldia dugula, eta kanaldu den ere hori ospatzen dugula, baina ez bakarrik 10 egunez, baina egun guziz, zenta antena guzia euskaraz baita biztan dena, nolazez kanaldu den. Beraz, sariak eta emanen dituzte, gu behar gure aldetik duriz batitia ez da mintzatuko eta hori denak luzatuko baitira, beraz antena hortan berean tronatuko dugu, bi pilotari ospetzuen horiek ikuduriz. Beraz horretaratzen dut zuet bihar berean zuzenean izan ginela Azparneko berria trinketetik, mil esker handi bat Francis horri zanik, eta beraz erraiten dut zuet ondoko egunak arte pilota zaleak, ikus arte. C'est dommage. Il faudra que je refasse notre défi. Je suis persuadé qu'il va y arriver. Mais merci d'applaudir quand même notre champion du monde, Baptiste Ducassou. Alors, le premier trophée qui va être remis, c'est fait par un artisan chocolatier, entreprise Laïa. C'est son premier, Eric Iturralde, qui est ici. Vous pouvez l'applaudir vraiment. Tout en chocolat. Il va le remettre à Luis Sanchez. Vraiment, bravo Eric, entreprise Laïa, partenaire. Vous pouvez les applaudir, vraiment. Donc, je vais vous demander une attention particulière, car ça fait 1 an, jour pour jour, que Pampi Laduche était parmi nous et qu'il a commenté sa dernière partie ici à la télévision. Nous avions l'habitude, au moment du podium, d'entendre une chanson chantée par Pampi Laduche. Lui, qui a accompagné le club durant de nombreuses années, est encore présent en tant que commentateur il y a 1 an, jour pour jour. Nous aurions pu trouver aisément quelqu'un pour chanter à sa place. Il aurait chanté à sa place, mais il ne l'aurait sans doute pas remplacé, tellement nous avions de l'estime ici pour lui. Alors, pour lui rendre hommage, nous allons l'écouter, interpréter Pilotarien Bilsara, et je vous demande de tous vous mettre debout en hommage à Pampi. C'est un chant qu'il avait fait, qu'il avait modifié exprès pour Escolari, pour une finale, donc nous allons l'écouter. Et de suite après, il y a un agoura qui va être effectué aux joueurs. Merci de vous mettre debout
Et merci Pampi encore. Okay.
Roi martxotak. Sariak badira irabazteko, zabazte etike dugu gisa.